Itzea. Altzateko plazatik itzultzen gara eta eskuin aldera hartuz, Itzea auzorantz abiatzen gara. Auzoari izena ematen dion etxera. Barojatarren etxera. 4 isuriko teilatua duen etxe zarrau Baroja familiak erosi zuen 1912 urtean. Antza denez, ospitale gisa erabilia izan zen berako herriak bere historian zehar hainbestetan jasan beharra izan dituen gerraren batean. Hau, etxearen iparraldean bere baratzaren aurkitu ziren ehorzketa lerrokatuetan oinarritutako hipotesia da. Fatxadan 2 armarri ditu. Ezkerraldekoa zaharra da eta Igantzeko hirian dagoen eta izenbera duen Jauregiko hirisarri abizenari dagokio. Eskuinaldekoa, Ricardo Barojak egina, altzatetarren abizena irudikatzen du. 2 otso euren masailezurren artean gizaki eskusendoak estutzen dituztelarik, haritz baten gainean. Itzea etxezarraren aurrean etxe txiki bat dago, isuri bakarreko teilatuarekin. Dominenea, non bere alboko hormetako baten irtegunean, zizelkatutako 3 aurpegi ikusbai ditzakegun, nahiko itsusiak, bere biztanleak gaueko espiritu maltzurrengandik babesten zituztenak.